egin barrokeri handi gabe, gorri baino barrokeri handi gabe, eta sake gaiztoa eramandik, eta partidu nik oso iriki ikusten dit. Doktore, hor mozmotxen, hor gutxitan... Karros ongi hartu eta partida iribila jokatu dute. Bat eta utz urdin, bi eta utz ere bai, larun beren ezkerka dau. Ikusiko jo, honek asko arrotzei bati bat ezkerrakin da ber kaitzean larun be. Erdi erdiko sakea, naita, indarrean erdira ateratakoa. Teken txarrena. Bai, hor eskubik indak herri esartzea eta hor erdiko pelotoitan da kostaik ezaio pixke bat. Hau ere, leku berera. Eta emaitza berbera aurrekoa Zabalera joan zaio. Bata goiko txapara joan zaio, bestiak eraman gabe utzi dituen sakeak. Horri erki erantzun dio. Sotamano indartsua ezkurdiak. Izonda ba Bila doa Bengoetxea txokoan utzi du Iritsi eta pasa ezkurdiak Azpitik larun be Horreztu asmatu Arbizu errak Balekoa Merino Darabin larun bek Gukiki Ondo, defensan anketa torrizea joketa Eskurdiaren boleak ada Ormabikoan luze-luze Giaso larun bek Bizizaok eskurdia, eh? Bai, hor Defensan da lana Hor Asko jokatzeik, asko ito ipelotan Manoa Bengoetxea Jo bolea horrekin eatzen ahi la pelota zailoz zailek eta asko laguntzen zion Keinua osona Merinoren ezkerra irea ere bai Larri gainean Bengoetxea Ezker zeharra ona Atzera orain Merino keutsi dikain Moztu Bengoetxeak Ongi Joseba. Mikel. Gozatu gabea. Hau ere bai. Atzera Josebak. Jarki. Merin hori bai, ondo gozatzen, ondo luzatzen, kentzen pelota, ondo haide, ondo hasiek. Atzera Merino, gaherra ezkerka. Zorri dutxe dio, txarun bek. Eta, gaineen. Larri, baina, doktorea ezkerka da baina, larri. Laguntzeko jaztu, eta nahi koizio, baina. Bengoetxea, Otamano, zerritmoa aldatu eta jokoa nahasteko aleginetan. Errematea, eraman Merino! Iristea bat zen eta gero gainera altxa. Sotamanoa Bengoetxeak. Ezkurdiak Ormabikoa hor iritsi, baina berandu altxa egindu, baina bigarne. Margolari lanetan eta pilotari lanetan ere bai. Mil esker. Bai, agur. Aleixis del Rey.
Opari bana egiteko prest pilotariei. Denei gainera. Ez. Estelarrekoei eta Izarrei bakarrik. Seitik. Larunbe. Moztu Bengoetxeak. Ongi. Ezkurdia. Goitik berako bolea eta tanto. Aherra. Erdiko sakea. Erki eutxi dio Larunbe gorri. Bengoetxeak txokoan utzi nahi baita. Galdutakorik ia etzuen izan, egindakoa berriz asko amabi izan zituen denera. Oraingoz bakarra du, egina beste bat galdua, azkenen gorixe. Kampoa baina. Lizandakoaren semea, ote da mutiko hau, ez dien, ez dien, ura, ura herri osarra da, nahi erarra, eta ez dut, entzun behintzat hemen bizi denik edo... Amurriokoa da, gaztetxo. Amurriokoa da, gaztetxo. Eta Larunbe, larri ikusten dik ez dit kantxan gozatzen ikusten. Konfiantza gutxi xamarrekin, orain arte behintzat, ez dit konfiantza ematen. Ezkurdiak sartu beharreko pilota zuen, asko zabaleratu da, bildu, Bengoetxeak, txokora Josebak, ongi, oinaz. Baze zartada eman dion berino, zazpira, eta beste pelotan bat horrez. Ezkurdia. Bengoetxeak erantzun, atzelariaren zat asko zobea, ez du behar beste aprobetsatu. Larunbe. Ea, pixka bat sartzen den galdakoztarra. Merinoi aspaldiko partez ez bezala ateatzaik eskuti pelota guain, eh? Honek behindu lagoraka da latza para txapelketa asizanetik. Eta txapelketa den aurretik jokatutako hilabete askorekin alderatuta ere. Luz egin zaigu behintzat, eh? Lehen maila honetan ikusitako mutila eta gero hain urruti ikusi dugu maila horretatik, orain ere zer egin duen, konfiantzaren lanak dira horiek. Asko jokatzen ari da. Ez urdiak txokora, Aitxo Garbi, bolea, zera man! Bilarde torreko atzelariak ezkerra irez orain, jaso hori ere. Bengoetxeak buruz gain pasatzeko alegina, eraman. Larunbek bien tartera nahi. Bengoetxearen gantxoa urrundik, eraman Ezkurdiak. Oraingoan pasako gote dute. Bai. Bai, bueno, golpeak tira egin dio, baina... Azken unean... Ies egin dute puntuek. Anoetatik... Halere, gozatzeko denboraldia orain arte. Txuri urdinena. Bi eta bederatzi, Larunbe. Ezkerka da, ikuskarria Merinok. Ederki hor Larunbe, eman egin dio. Nola atera duen alere, Davide. Bengoetxea. Ez zaidak aurreko pilota baino apalagoa iruditzen, Josean? Zerakoa? Ez. Gantxoa oinatzek. Ederki mozitzen. Biurritu egin du eta oso aurrean zegoen. Atzera. Ikain Josebak. Eraman Larunbe. Horror, jarri behar dike hor ondo. Ero gintzaiok. Berandu xamarra ibili da, baina eman egin dio berriz ere. Bederatzitik, Larunbe. Ederra zen ba.
Txokora Bengoetxeak. Arazorik ez. Arbizuarrak. Jota gaiztua, baina desagain bikain. Atzera oinatzeek. Ies egindakoa barruan. Oso ongi ez kurria. Bikain. Nola atatzen pelota, eh? Berino. Arri-garri, eh? Pilotaka da oso, no? Baina hori ere jaso. Bengoetxea, txokoan hor da David eta altxa. Asko jokatzen ari da. Asko. Lehen asko jokatu zein, baina gaur ikaragarria ere jokatzen pelota. Ezkurdia txapelketa guzti indik ona. Ormabikoa, arrapatu eta zirrizta, gainean da hor da David, bikain orain ere. Ibiltzera behartu du larun bez, hortzi terditik besagan jaso. Ezkurdia, Ormabikoa zoragarria tanto. Zoragarria benetan. Ikustekoa izan da, ez bukaera bakarrik, eh? Eta gero bukaera beste final aurrekoan. Argia, Olkolmendi eta Maritxu Oset. Lapurtarrek ezin izan dute. Olatz Arrizabalaga eta Leire Etxaniz Bizkaitarren aurka. Bizkaitarra nagusi, Gipuzkoak eta Bizkaiak ordezkari bana. Eliteko finalean berriz Gipuzkoa eta Bizkaitarren arteko leia izango da. Nagore Arotzena eta Maider Mendizabal dira Gipuzkoarrak, Olatz Arrizabalaga eta Leire Etxaniz Bizkaitarrak. Martxoaren bostean Amorebi eta Etxanon. Eguerdian, Amabietan. Ezkurdiak best. Eta nire uste baita tope irateko dela, igual lasaio, ez ja klasifikau dela, baina bueno, guretzak hor itemako gara tope, iratzen nire bali badeuta. A ber, bintzat. Eta Iturriakaren aurka, eta larun beka arazo hundiekin segitzen du. Amabost eta iru jada, erki moztutakoa, eraman Bengoetxeak. Ireki, Unpalaster jaso. Keinu, atzera Merino. Lekua badu, Mikelek, ostongi eutxi dio. Gozatu larun bek. Hori ere ez, leku txarrera, baina ongi Merin. Dena gozatzen, eta gainea eskuti bizi ateatze zaio, Merin nahi. Erra. Hori, pelotaka latza. Eraman larume. Gainean, suerte hundiarekin txokora. Bengoetxeak, txapara joan zaio ezkurdiari. Pentsamenturen bat izan otezuten edo entzun dugu, baina daukate orain, luzea gainera urdin gorriek, baina kanpora, arriskatu egin behar zizkiago, Josean, biak berekin dabiltzen mutilak bi finalistak bere ikasleak artistak egin animoen edo zerbaiten beharra Bengoetxeak, baina honek ez du etxiko. Ordu aukera, txokora, bastertu egin zaio, baina ongi atera du, Arbizuarrak. Merino. Gantxona. Biladoa Bengoetxea, ezin pasa. Larunbe. Ezker Ormarantz. Eraman Merino. Txokora Bengoetxeak. Gainean, lehenbizikoan eramana izan dela adierazi dute epaileek. Gero Larunbek parean izan du Merino, baina ez da txistua jotzeko inola ere. Boleak da oso indartsua. Atzera orain. Zazpiter ditik Larunbe. Merino. Ezkerpa eta gaitea.
erro, baina balekoa. Saietxetik, David. Pasatzen saiatu da, eta pasa bai, baina kanpora. Zariak. Bengoetxea! Zer egin du orain! Hor txokora bere burua saldu du, Josebari ez dio bote ona egin kentzerik ez, eta Bengoetxeak ez du barkatu. Baina Josebak berak eman dio horra aukera. Bole, ez erantzun dio. Ez kurdiak ez dio kendu. Beste bikote batzuek ez bezala hauek zazpi puntu aski izatea oso litekeena da. Baina inbeste gauza gertalitezke oraindik. Ezker patea, gurutzauta, gora. Iotak. Haber partio nahi egiten dugun, eta hemendik pozik ateratzen naizen. Bueno, urduri zergatik? Ez, urduri ez, badute tentxo pixkat partiona, baina, bueno, beti badute tentxo hori, eta, bueno, ea gaur, bueno, gaur presiori gabe aterako gara, eta, bueno, ea partiona egiten dugun, eta, hori. Bai, gainera, bueno, tentxoa galtzea, naiz eta lanak eginda izan ez da komeni, gero final aurreko ie begira, ez da? Bai, ja, final aurretan gaude, eta, bueno, haber hortik zero azten gara, eta, bueno, ea segitzen dugun irabazten partioa, eta, haber. Lan oso zailak dituzteia da zuen enpresako bipilotaria, kantxean ikusten ari gara Bengoetxea eta Larunbek, ze itxura hartzen diozun, dagoeneko urdinak oso bideratuta partidua? Bueno, partio oso gorra, ez, urdinek ez dute faiatzen. Hogei eta zortzi. Lehen goigandean, Tafallan, Victor eta Albitxu hartu zituzten mendean. Ez kurdiak eta Merinok azze pilota eraman duen hor, Josebak. Eta aurkari zuzenen aurka. Irabazi zuten ura. Eta gaur ere aurkari zuzenak dituzte. Gaur irudien moduan urdinek irabazten baldima dute. Hiru bigote horiek seina punturekin geratuko dira. Eta baliteke besteren batera izatea. Txapek eta irik eta bukaera, estue. Eta partidu hontan bikote gorrik gutxitan agusituek, baina gaur meritxuk eman partizkion bikote urdinei, Partidu ikaragarria jokatu ebik, bik. Ezkurdia txapelok eta bikain egiten haidek. Merino gora, etorri ele, gone oso ondo intzin pelotan baino gaur irutzatak markatzeko moduko partidu indula, Aparteko indula. Hai, distira handiagoarekin. Bai, defensan, ibili, kantxan, pelota zailek eraman, ezkerrez da defensan oso ondo, da geho, pelota oso ondo muitu. Baina ez da orain digamaitu, orain bai, orain amaitu da. Hogeita bi eta zortzi, elkarren artekoa, bueno, puntua, hori aldea baldimazegoen.